proiektu konkretuki edo BPZ proiektua? Proiektua, bale, elkarlan hitza ditzen dut zagu, eta nola sortu zen, goiezia hiru bat guk ikasturtetan kontatzen ditugu kopiak dakitzue. BPZ izeneko ekimen batek, begirabiltzen eta bertzatzen zentua. Eta informatikako ikasbiek jasotzen dituzte inguruko kooperatiba erakunde eta normalakotatik gaino informatikoak, zakituta zenak, enpresa erakundeetan behar da behin eragilerako balioz da behinak, eta gure ikasbiak arduratzen dira horiek hartu, bere gorkitu, softwarea instalatziaz, software librea instalatziaz, eta gero behar daukonari eskaintzea. Kasu honetan, normalian irabazi asmo gabeko erakundei. Orduan, jala jabi urte hasi ginen bizidekin elkarlanian, hasieraria diren txon batzuk, Juan Sanurzian ere, Euskadi Ukraniari eman genizkion batzuk, zehar errefuxiatuak zentuari, Zaporeak ekimenari musotzegune pare bat ordena gehiu. Ikusi txapuk ikaslientzako oso aberazgarri xa, batetik ikasliak gura kontestu erren bat daukielako, ari hortatik tiratzen saretzen bagara poliki. Eta saretze horren barruan, baldu da proiektu hau, Saharagiko bezkari batekin harremana egin eta berak, refuxiatu kanpoetan zelaietan, kanpamentuetan markatu, behar, errekala digitalarekin adaptatzeko, eta hortik jaio zen, gure proposamentxoa gode izango nitzakena, zer giretzen zaizu gure ikasliak prestatzen baditxo ordenagailu batzuk zuentzako, teknikoki gauza asko gero zehaztu behar die, baina abia puntuan odabait hori izango nitzakena.